hemen dau ese bat, bai. Horrek esan nahi du, bueno, erderaz dago, eta esan nahi du zur, egoaldea, bai? Hemen dekogu, beste letra, bai, nahi baduzu entzan? Bai, momentu, Holan, Holan egoaldea ikusiko duzue. Vale, a ver, zein uste dugun, a ver, hemen ikusi duzue, ekialdea, zer gehiago, a ver, hemendik, bai, iparraldea, norte, bai, eta mendebaldea hortxe da. Vale, bueno, hemen, claro, ikusten bat ikadugu gorantza ez da ikusten, ez ebes, bakarrik zerua, urdina, ez da? Orduan egin behar dugu hau, egiteko gauez, holan egingo dugu. Eta hemen ja, kendu dugu zerua, eta hemen ja ikusten dira gauza piloa. Zeran ikusiko dugu ba, lehenko gauzak ikusiko ditugunak, zeintzu planeta zagutzen dituzuen? Merkurio, Lurra. Lurra, bai, ze lurra ja, ezagutzen dugu, gu bizi gara. Marte. Beitu, amentxe dago Marte. Oso txikia, Oso txikia. Bueno, hartuko dugu teleskopio bat, eta joko gara urbiltzen, apurtxu bat. A ber, gehiago. Beitu, zerako den Marte. Bai, hori da, teleskopio batekin ikusten baldin baduzue, holan ikusiko zenukete, bai? Ikusten duzue, bai, alboetan dagoela, hau zer da, hau txikitsua. Iarri bat, gurea bezalakoa, baina ditzen da diferente, ditzen da focos, bai? Orduan, joango gara atzera berriro, botako dugu atzera gure teleskopioarekin, hola, gara. Horrela. Beste planeta bat, Marte ikusi dugu, a ber, beste bat. Bueno, oso handia den batek eta eraztunak duena. Saturno deko eraztunak, bai. A ber, Saturno. Non dago Saturno? A ber, berriro teleskopio hartu. A ber, aurrera, gehiago. Pillo bat! Iru! Oi! Bat, bi, iru, lau... Nostrakit izen bat, pillo bat! Dione, tetis, mimas, encelado, rea, puf, pillo bat! Gu baino gehiago, Bueno, Gabixio da Saturno, a ber, urbinduko gehiago ikusteko, hori da Saturno. Beste bat! A ver, esa. Venga, Júpiter, a ver, Júpiter, tomatzen dugu, a ver. Júpiter. A ver, non dago hori. Azteko Júpiter. Júpiter, hortxe da. Zer gertatzen da Júpiter? Ez dut ikusten? Zuaitzen atzean dau? A ber, kenduko ditut zuaitzak, a ber. Hortxe. Júpiter! Teleskopioa behitu. Handitu! Eta iarri pilo bat dekoz, behitu. Deko, lau eba edo. Lau edo. Batentzen da Europa, hori entzun duzu Europa? Eureka!
Merkurio zer da txikia handia? Lurra baino txikiagoa da. Handia! Beitu. Handia! Oso bero da, zergatik da oso bero Merkurio? Oso urbil da. Horregatik. Esan dugu eskua. Beste planeta bat. Non dago eguzkia? Non dago eguzkia? Eguzkia? Eguzkia, ez dut ikusten. Hementxe. Hemen. Eguzkia. Egingo dugu teleskopioarekin, baina ez ikusio, bueno, beste nahi betarrekoak. Hau da eguzkia. Super mega txatxi handia da. Oso handia. Vale. Esan dute hemendik Urano. Zelakoa den. Urano? Ez dut ikusten. Getuko dut berriro bedarra. Urano! Bueno, planetak da ikusi batzu. Baina lehenengo ikusi behar dugu konstelazioak dauzela... Eta erotxa? Amen. Ikusi dituzu emarra horiek? Ez dituzu ikusi gauean holan jendea esaten. Beitu hor dau, bat, eta hor beste bat, holan... Adibidez, guazen ikustera... Vale, hartz handia. Osa maior, bai. Horizu. Osa maior. Amentxe. Maior. A ver, non da. Elizati. Foto duzkoa. Amentxe, hau da, osa maior. Da marraski bat, hauek asmatu egiten dituzte, ikusten dute holan izarra, eta esaten dute behitu, lotzen duzu hori, gero beste horrekin, gero horrekin, eta da hartza bat. Hori da, zuek asmatu alduzue darrabetzeko konstelazio bat, adibidez ikusten duzu hori. Egin alduzue hotxaba. Baita ere, izan alda? Dauzpillo bat, Etxentzue, no? Hori, ikustasun oran. Amentxe? Ez, gana. Gora? Ez, era. Bera. Ez, orain ezkin gara ez, duz behar. Ella, gea. Utxe. Hau, bai. Zer da? Koetea. Da koetea? Etxea. Koetea. Hori Eta da? etxea. Ofluko uste dutela. Okluko. Ofluko. Da otxuluko. Ofluko, bai. Eta Andromeda? Andromeda. Nahi da, ikusi. Andromeda. Baina torreno. Andromeda dau, amentxe. Hau. Izan hau, eta hau. Bueno, ya lotzen da Pegaso. Beste bat deitzen da Pegaso. Hori emoten deu. Zailean egiten nola.
zer den hau, a ber, epatatu hau ez? Zer den, topatzen da, no? Via Láctea badakizue zer den? Ez duzu entzun? Via Láctea da, hauxe, hemen ikusten duzue? Hemen? Hau? Bezkitzetxo bat, bai, hemen zen. Que feo. Hauxe. Bueno, eta tratatu dago, begai. Lurra ezin dugu topatu. Gauz lurran. Zeran ikusiko dugu lurra ba? Lurra! Hemen txera lurra, hau da. Hau, berdea, belarra. Eta etxe hau. Lurra! Lurra, ja? Lurra! Egin nola, eta ikusi lurra? Lurra! Horreto! Lurra! Pluto! Venga, topatzen dugu Pluton, a ber bat dago. Hemendik oso urruti dago Pluton, Teleskopioa apuntuko zaigu, a ber. Hauxe da Pluton. Ze txikie, bai, txikia da eta oso urruti dago. A ber, atzean da. Ez da ikusten, iaia. Gero, ez da ikusten, bai? Txikitsua, bai, ate bat, txikitsua ikusten da. Beste bat ikusten da. Ikusten da.